Emakumeen gaineko indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna dela eta azken urteetan egindako ekimenak eta balantzea aurkeztu du Bilboko Udalak. Emakumeen gaineko indarkeriarekin amaitzeko eta esparru publikoan, pribatuan eta lan esparruan emakumeen segurtasuna bermatzea da Bilboko Udaleko berdintasun saileko helburuetako bat, gizon eta emakumeen arteko berdintasuna lortzeko. Urtarriletik urrira, gizarte larrialdietako udal zerbitzuak 157 kasu erregistratu ditu. Kasuak salatzen dituzten edo udal zerbitzuengana jotzen duten emakumeen profilari dagokionez, Bilboko Udalaren berdintasun lankidetza eta herritarren arloak azpimarratu du ez dagoela biktimen eta erasotzaileen profilik. Kasu guztiek komunean daukaten bakarra da emakume eta gizonen arteko egiturazko desberdintasun sistema. Horregaitik beharrezkoa da biztanleriaren segmentu guztiei laguntzea. Hala nona, 75 urtetik gorako emakumeak estadistiketan ikusezinak dira. Eta genero indarkeriaren beste biktimak emakumen biktimen seme-alabak dira esaterako. Ikus geure helburua argia da, no? Gura duguna da ez egotea inolako kasurik, zenbakia 0 izatea. Beraz, argi dagona da alde batetik lorpenak ugariak direla, baina lanean jarraitu behar dugula. Beraz, dauzkagun programak mantendu behar ditugula eta lana indartu behar dugula batez ere gazteekin. Datuak eraldatzen joateko asko dira udalak martxan jarri dituen ekimenak, gazteei zuzendutako tailerrak, prebentzio eta sentsibilizazio kanpainak eta biktimari arreta osoa eskaintzea. Emakumeen gaineko indarkeriaren aurkako nazioarteko eguna dela eta ekimen ezberdinak jarri dituzte abian, fatxadetan puntu lilak jartzea, bolsa auzoetxean zinefonuna antolatu dute eta azaroak 25ean bertan goizean udaletxean eta azaroaren 25ean bertan goizean udaletxean ekitaldi instituzionala izango da eta arratzaldean 7:30 Arriaga plazatik abiatuko da manifestazioa.